Bueno, Meidogaz hasi ginen aurten egiten dugu 11. urtea, bai ere ja urte batzuk, eta bai, bueno, 11 urte, talde moduan. Bueno, zer egiten dugu, printzipioz lokalean ateatzen dana, ez? Ez gu holan inora behiratzeko edo helbide bat, ez? Azkenean izaten dira ez ritmo aldaketetan oinarritzen den musikea eta zaratatxua eta bueno, rock oso zaratatxua, noiz rocka. Bueno, zertarako jotzen dugu gehien bat guretzako, hori argi dekogu, hau egiten dugula guretzako eta ondo pasetako eta sin más, eta gero norbait gure musikagaz gozatzen badau, perfecto.